hau da La Ferro, bizikleta den da. Izena pizkatxo bat berezia bada, historia badeko, zere Juan Luis Enaitzek zeukaten hemen goien errestaurante bat, San Frantziskon. Da La Ferroviaria ditzen zen, orduan, hortik Ciclos La Ferro dekogu. Bagare martxan amoian, San Francisco beko partian edo. Hasi gara baten pentsatzen genduen igual lekua esela igual egokiena, ze, menez igual ez da jende larregi pasatzen hemendikan, baina azkenean, bitxu, bai, bun honekin edo azkenengo urte honetan, gora etorri da orduan pasaleku garrantzu bihurtu balda, batez be jende gaztea entzat edo. Hasiera batean sortu zen den da, pizkatxu bat betiko bizikleta dendetatik aldenduz, filosofi pizkatxu bat ezberdinea. Orduan gaur egun, adibidez ikusten dugu, badagoela boom bat bizikletak erabiltzean transporte modun hirian. Orduan, batez behitzen duguna da, jendea dauzkan etxian bizikleta zaharrak, martxan ipini, egunero erabiltzeko, bestetik bebai, bizikleta klasikoak, karretera bebai, batez be, hartun da martxan ipini, berriztu eta tailerran denenek egiten dugu.